Nik ezanien ezinezkoa zela lehendakari izatea eta euskara ez jaitia ez. Nik okuan dut aititek esaten ziala beti, Juanjo, a esto no te dediques, aquí nos vamos a la cama porque se hace de noche, no porque se acabe el trabajo. Nik bekaekin egin ditun nire ikasketak, zorionez, ez da? Gure familia oso xumea zen eta da, momentu honetan, eta bekaekin egin ditun ikasketak. Eta gero berehala hasi nintzen lan egiten. Politika mundun hasi nintzenean eta esan ziatenean hautagaia, lehendakari gaia izateko, nik planteatu nien Ardanza lehendakariari eta Arzayuzi ezinezkoa zala niretzat izatea erkidego honen. Ni izan nazelako erkidego honen lehendakaria, ez herri honen lehendakaria. Erkidego honen lehendakaria izateko beharrezkoa zala geure hizkuntza jakitea. Nik ezanien ezinezkoa zela lehendakari izatea eta euskara ez jaitia ez. Eta orduan komentatu nien, nire konpromisoa izan behar dela, ez bakarrik herria gudeatzea, baizik eta euskara ikastea. Uda partean, oporretara joan berrian, joaten nintzen Zerainera, joaten nintzen Gipuzkera, euskara ikastea. Bazerri batian, baina jendearekin hitz egiteko eta komentatzeko, eta ikaragarri izan zen, oso polita izan zen garai hura. Eta, gero, konturatu nintzen pixkanaka, gero terrazago zala, elkarrizketa arrunt bat mantentzea, baina beste gauza bat zela, diskurtso bat ematea, edo konferentzi bat ematea. Eta gazteleraz, hitz egiten nun, gidoi txiki batekin burun eukitza, baina euskeraz idatzita, baina nire hitzekin, nik ipinitako hitzekin, porque bestela konturatzen zara berehala zuk hitz egiten baduzu edo irakurtzen baduzu testu bat, eta ez baldin badik gizu ondo erabiltzen dituzun hitzak, bakizu nabaritzen dela berehala, ez da? Eta azken saltua izan zen barruko sentimenduak adieraztea. Gogoan dut adibidez nire alabekin, txikia zienean, behaiek esaten ziatinean, joder, aita, no se puede discutir contigo, hablas a cámara lenta, esaten ziatinean, ez da? Osea, nik euskeraz egin nahi nulako. Geure identitatea eta kultura oso importantea da, baina ez beste batzuekin konfrontauta, baizik eta elkar bizitzan, beste kultura horiekin. Identitatea nozean behin esaten dugu, identitatea esaten dugu, ez da bai da hori, ez da identitarioa dela, zentzu pejoratiboz ez da. Oain konturatu gara hori ez dela horrela. Identitatea eukiten ez baduzu, kultura eukiten ez baduzu, mamu bihurtzen zalako globalizatuta dagoen mundun. Identitatea klabea da ez bakarrik geure nortasun kulturala eta kultural horrekin jarraitzeko, ez baizik eta hazkunde ekonomikoa eta ongizatia lortzeko. Eta horrela ikusten dugu eta onartzen dugu hori akademia mundun, politika mundun esain beste oraindik. Baina identitateari buruz eta kulturari buruz eta euskal kultura eta identitateari buruz hitz egitea da giza garapen iraunkorrera buruz hitz egitea. Oporrak zetzien, oporrak. Normalan baserrira joateko eta prestatzeko negun partia prestatzeko edo hortuan ez dakiz ere egiteko edo horretako zien, bere garaian oporrak hasi ziren askoz beranduago. Gogoan dut nire aititerekin baserrian lezaman hitz egiten, astelehenei buruz.
eta nik esaten, qué pereza, mañana lunes, y hay que ir a la universidad. Eta beak esaten zian, a la universidad, siempre os estáis quejando. Lunes. Para los que no tenemos sábados y domingos, los lunes son un día normal de la semana. Eta beak esaten zian. Eta ni pendaten un, ostras, arrazoi du etxitek. Solidaritaterena, nik gogoan dut adibidez, ez tegitu da partean ez da, nozean behin laguntza emateko beste hausokide bati eta nik esaten nien aititei, pero ¿cómo llevan los bueyes? Pero si estos no se hablan con aquellos y les van a ayudar a recoger la hierba. Eta aititei esaten, horrek ez daukat zikusirik, no tiene nada que ver. Una cosa es que no te hables con el vecino y otra que le ayudes en los momentos de dificultad berak esaten zian. Eta nik, bakizu baserriak Ayalan, demasiado cerca para llevarnos bien, bakizu nolakoak zien, ez da? Osea, dana sakabanatuta, baina momentu batean, zeo zer behar baldin bazenun, hor zegoen, ez da, laguntza. Eta gero beste alde batetik, claro, auzolana, ez da, auzolana gauzak egiteko. Nik zementeriora, kanpusantura, adibidez aititerekin gogoan dut, txikinen nintzenean, ez dakit pare bat aldiz edo, joan nintzala, zertara, eitea, zulo eitea, gero hilak lurpeatzeko. Nola txandaz egiten zan? Txandaz egiten zan. Individualismo da benetan kolektibitatearen zat letala. Individualismo utza baldin badau, helburu kolektiboak desagertzen dira. Herrigintza ere. Mozean behin, individualistak baldin bagara, zertako, orduan helburu kolektiboak, herri helburuak, galtzen dira, solidaritatea ere. Ikusten dut oso importantea dela, ez da. Horregatik identitatea eta kultura handia hain garrantzitsuak. Zetako mantentzeko solidaritatea, mantentzeko helburu kolektiboiek mantentzeko. Individualismo, utza, helburu kolektiboen kontra doa, baina zuzenean.